osasuna eta negozioa. Zion, imaz, inspekzion. Terrorismo patronal. Zinismo hutsa iruditzen zaigu, gaur hemen Nafarroako gobernuko ordezkari gorenak eta estatuko ministra bera enpresa osasuntzuen bigarren kongresura etorri izana, aintzat izan da Nafarroa estatuko lideretako badela lan istripuetan. Ezin da onartu beraz, 2023 urtean 26 mila istripu traumatiko sortiz zituen patronal horrek, gaur hemen enpresa osasuntzuen inguruan hitz egiten ari den patronal horrek, horrelako errestasunez egin ahal izatea, inungo santziorik jasan gabe. Azken 10 urteetan 150 langile hil dira Nafarroan, soilik lan istripu traumatikoetan. Iaz, 12 langile hil ziren Nafarroan, istripu traumatikoetan. Eta aurten, 2024 honetan dagoeneko, 7 langile hil dira istripu traumatikoetan. Zer gertatuko litzake? Langileok legea ez beteatzeagatik enpresarioak hilko balira hein horretan. Ze jarrera hartuko lukete estatuko eta Nafarroko gobernuak horren aurrean. Ezin dugu jasan egoera hau. Eta zinismo hutsa errepikatzen dut, iruditzen zaigu gaurrelako bilera pompotxo bat egitea lan istripuen drama guzti honen aurrean erantzunik ez hartzeko. Egoera guzti honen arduradunak hor barruan daude. Beraz, Labetik eskatzen duguna da, benetako inspekzio sendo bat izatea Nafarroan, orain dela 30 urte abian, Europa mailan abian dagoen araudioi betearazteko. Ulertu behar dugu mutualitateak langileon osasuna kudeatzeko entitateak direla, diru publikoakin funtzionatzen dutela, baina asoziazio enpresarialak direla. Eta asoziazio enpresarial diren heinean, enpresarioaren eta patroiaren interesak bakarrik babesten dituztela. Salatu nahi dugu ere, Manuel Piquer zeneko lehendakari berriak, baina hori zaiola berria dela, izan ere, asentismoa hitz egiten duenean, arestian ipini ditugun datu guzti hauen inguruan ez du inungo baloraziorik egiten. Gogoratu behar dugu, patronalak 26 mila istripu traumatiko sortu zituela 2023an. Hau da, horixe da, asentismoa eta ez beste ezer. La patronal, cumpla la ley, nuestra salud, no es un negocio, la patronal...